Ondorengo saioa bezta beste saio guztiak bezalakoa. Ondorioak eragin dizkioke zure euskalduntasunari. Ez da pentsatu ere La Sexta edo Telecinco jartzea. Euskaldunak. Misterio handi bat gara. Inork ez daki noiztik gauden hemen. Inork ez daki zein den euskararen jatorria. Eta inork ez daki independiente izango garen edo ez. Ernuako balerik handienak eizatu ditu. Karlomagnoren ejertzito osoa garaitu. Eta hala ere ez gara txori batiegoak mozteko gauza. Izaera berezikoak garela diote. Hitz gutxikoak, kaskago horrak, astakirten xamarrak, eta ez dugu lala ruri jotzen. Earki konfundituta daude. Ados, ez gara perfektuak, baina gure akatzez, nork egingo du barre guk baino hobeto? Bada garaia gure buruari buruz hizketan hasteko. Euskalduna naiz, eta zu? Saio hau ez da edozein saio. Aspertu gara kanpokoen iritziez eta topiko merkez. Y otro reto es aprender euskera, que es como el español, pero sin cobertura. Tu dices, amok, hori, anuk, hori, es, oko, eso es euskera. Eta gaur ere euskaldunak jarriko ditugu euskaldunez hitz egiteko. Horretarako zein hoberik puntako aktore, abeslari, kirolari, aurkezle eta bertsolariak baino, gaur dirua hitz egingo dugu. Nire lehen maitia dirua izan zen. Diruaren gainean, bai. Euskaldunok berezia baikara. Ez omen zaigu erakustea gustatzen. Baina gero lasai aterako gara garajetik furgoneta berrian, mendiko arropa garestiak soinean ditugula. Gure lagun batek esaten, baina, Ibizara joan az, de hippie, de playa, baina zarjetia. Atera ditzagun eskuak poltsikotik behingoz, eta geure buruari aitortu. Nolakoak gara euskaldunok diruarekin? Pijo kamuflatuak, oso gara pijo kamuflatuak. Xurra nauk, xurra, xursamara nauk, oza, txintxua nauk, baina xurra. Topikoak dio, euskaldunaren poltsikotik puntia arro ateratzen dela 50 euroko biletea. Erakutsi zaleak gara. Pobreak, baina txuloak. Baina hala ote da benetan. Hautsi dezagun topikoen itxulapikoa. Azken urteotako krisiak dezente aldatu du euskaldunok diruarekin dugun harremana. Bat, lanik ez denez, 40 urtera arte gurasoen etxetan bizi gara. Bi, zinera joan ordez, internetez ikusten ditugu filmak eta telesaiak. Hiru, lehendabiziko lapurrak agertu dira gure artean. Eta lau, okerrena, parrandak utzi eta mendi maratoiak egiten hasi gara. Gustatu asko, baina euskaldunok gutxiago hitz egiten dugu diruaz, guta-gutarrek kulturaz baino. Atera kontua? Baina zergatik ote da? Hori da tema tabu. Nik uste dut hori, edukitza asko gustatzen zaigula eta gordetzia, baina hitz egitea batez. Komentatu izan du dugu, baina egiten hori nola gantzontzi eta ze hitzen goben duken, dirutaz baino lehenago. Ez da gustatzen, nire ez da gustatzen. Ez diru etzatako gustatzen. A ber. Euskaldunak ez dugu berbaien dirue, dirutzaz, dirudeko gureko. Ez ba gengo, lazen gengo gengo berba, ez? Hori musikuri eta zuek presentadorari eta barretxe pasete dut, ez? Dekonak ez du egin berba, ez dekonak eskatu mi dau. Hori da, hori da euskaldunen asunto, ez? Kontu morboso da, lare. Arek zemat kobratzeu hoi jakitea gustatzeteigu ikara. Ez kotila bai, euskaldunak. Kotilak, bai hoxe. Euskal Herrian metalika zalea ez dena, metaliko zalea da. Estatistika serioak egiten hasteko, soinean zenbat eurorekin ateratzen gara kalera? Igual, 20 euro, 40 euro, asko jota. Poh, 20, 30 euro, bai, batzutan, 2 euro, beste batzutan 50, baino normalen. Parrandan banoa 50-100 euro beti, eta tarjeti beti eroaten dut. Ba, ez hau zen, hau nabagien bate gabe normalen. Nik eroan doten dirue beti gazte dut, lehen bebai, da oin bebai. Segun zetako, baina normalen, atzai, ba, hogei, hogeita bost, da tarjeti, Gure lagun batek esaten, baina, Ibizara joan az, de hippie, de playa, baina tarjetiaz, Hippie kon tarjeta, Maspa, maspa!
Ba, omen dira dirua baino gauza garrantzitsuagoak. Omen. Baina ala ote da. Mantzanila bat ingo aliazuke. Zer dakizu? Arpegi txarra daukuzu? No, zerbete kalte indite. Da, botaurea. 300 euroko afari kalte indizu? Osa, Burger Kingeko fritangak ez dizu kalte egiten da arzakeko afari kalte indizu? Lehen diken eola oso ondo ustet. Da, hau zehil binjungo arzakea eta zehagoan berreztet pako minio. Zarreko izu palankanea? Ez, palankana ez mantzanila bat ekarri tripea asentauko zait. Guintzazu asentako bota arte, ez diozu bueltek emango, venga. Ah, ez zua pentsatuko 300 euroko afari honea botako etenik. Bueno, aitzol, botatzeko, nori sentik izu egin txurra, ez du ikusten gaizki zarela. Teko lasai, aber, tripeke asentako zaizkit. Oik asentako zaizkizu hemen barrun uste juzunen, venga. Aber, eno, ala 300 euroko afari eza, txinotako palankan ontan botatzea. Aber, zen egin zu, florero ekartzea, portzela nazkoa, botatzeko. Ez ez ba! Aitzol, botatzeko. Kontu, zupriztea. 300 euroko txala. Usaie, banoa, komoneti ustutzea. Komoneti bera botarra ezu. Zen ezu, mesan otxen ustea? Xurre, dios. Argi dago, euskaldunok ohiturazko animaliak garela. Eta txamponez duela 20 urte aldatu genuen arren, bada oraindik pezeta eta ogerlekotan kalkulatzen duenik. Hoietako altzara? Oe, 5.000 pesta. Kobratzen da, etxeka zemadean hori. Ia etxeka zemadean. Ya, euro eta jarretan atxeo. Baina, ya kotxeak eta zeta, 46.000, oi, zema mila idia. Kosta egiten zan, eurotan lehatzen dut, zema, igual, berreun euro, o 150 euro, da, zema peseta dira, horren gauza, pesetetan. Bai, egia esan, automatikoki pesetetan ateratzen zait. Ha, ni, kamila, nire kamilak, berreta bi, milioi balioi, mila. Eta da, zazpi milioi, nik ez teaz den 42.000 euro, zazpi milioi balioi txiko nahi. Normalean ganadu tratantiak ibiltzen dira orainon pesetas eta duros dio. Duros? ja gitxi dauke ja, nik bi eurotan dian neko. Esaerak dio dirua gauza zikina dela. Eta ara, hori frogatzen duen datu bitxi bat. Baltzen egiten bilete batean, 3.000 mikroorganismo ezberdin baino gehiago aurki daitezkela? Entzun da neukan, dirua zikina dela. Ba, zentzu guztitan, gainera, ez da, alare denon nahi dugu eraman 3.000 virus horietako asko poltzikuan, ez da. Badia batzuk, txampona hartzea nazka madienak. Eski, alako koberre usai bat ere uste dugu, gainera. Txampona eskutan ikustu ibiltzen, gainera, bai, eta egit, betien. Txikitan, beti, karo, txikitan eta da, txamponen bat edo hartu eta txamponua ahora eramateko mania eukitzen gendun. Eta, bai, amak eta oidenek esaten zuen, oza, jakizu, ze ijitxon eskutatikan pasadan txampon hori hori esaten zuen. Eta papaten, ijitxua, eta diru emane jatzen, barrakatako ijitxua, trotzitzen, karo. Arei, han ikusten zenun ijitxu bat, non diru emate zen nion, eta peak fitxa emate zizun, orduan, beti uba trotzitzen zen, ostra, Euskaldunok mikroorganismo arrerorik ez, baina diruarekin berezi xamarrakara, soinean eramateko modutik hasita. Bal daukagu diruarekin lotutako mania bereziren bat? Bai, normalen karteran bai, normalen beti txikitik handienera gukitzeko, eta ordaintzerako orduan gutxi, aldamenekoa gutxi ikustuko jakiteko zein hartuko dudan, da atea bai, normalen bai. Ase dezagun gure barruko kontakatilua, eta ikus ditzagun euskaldun famatuen diruzorroak, ez aldiaz? Ni kartea ditzak bat. Eba! Bai, solte eta eskumeko gotzen joa beti. Nik patrona onduen, amen. Nik kartelarik ez dut erabiltzen, dena poltsikoan eramaten dut. Eta horrek bere kausa, bere anabasa badu, berarekin jakinan bezala. Neri karterak askotan oparitu dizkiate. Gure atiazanak askotan. Toza kartera ez daukeketa, eta nik hartu bai, baina erabili sekula. Eta erlojuekin gauza bera. Erlojuak ez ditut erabiltzen, eta oparitan jaso izan ditut. Baina, nire resistentzia badugat, bai erlojuekiko eta bai karterekiko ere, bai. 45 urte arte, ez dut ibili karterarik. Andriek erregalizten arte, zaztean, bueno, nahikoa da, eta, bueno, zikian eroskiko tarjeti dut, eta ba, eroteko, baixena, ba, ala, ba. Euskalduna diruz horrori gabe? Hauxe bai ez genuela espero. Fundamentu pixka baten bila, goazen kaleko unibertsitatera. Ba, inorek emanezko, bai. Ba. Zenbat, da gehiot horrun da gehiot nahi. Eta besti gizaldi diro zaliak. Gano diru zaliak.
Hombre, bai, asko gustatzen zait, bai. Nik uste diat ez ez. Eukiezko, berdan eukiezko nik uste ez gaitu gala, sale, saleak. Bueno, hori ez tekeritxe izaten, baina ez beste herri batzu bezain gehiago. Ba, apostutan da beti izan gaituk, ez? Apostuko traizi hori, ez? Estropetan da. Hori, estropetan da, apostu da, eta pelota partidotan da. Dirua diru ez da importantia. Bai. Osasuna eta lana izatea. Ez. Euskalduna ez zaio gustatzen hor jutia, erakusten dirua dakar. Ba, ondo bizi gara, baina diru saliak esateko hitz potentia da. Orduan, zertan gastatzen dugu dirua euskaldunok? Euskaldunaren doain handiena ez da munduko hizkuntza zaharrena hitz egitea. Edo metro kuadroko Michelin izar gehien edukitzea. Edo ondartzara ere mendiko arropekin joatea. Ez. Euskaldunaren superboterea munduko arrepidegunena izatea da. Gure buzoia beti dago beteta. Han daude argia, berria, hitza, gaztezulo eta elujarret aldizkari divulgatiboa. Musika zalea bazara, entzun. Literatura zalea bazara, lekore eta ikatz. Kooperatibista bazara, MZTko hilabetekaria. Eta ohartzerako, kontuko ronteak gorriago sustraiko lina guzkidan baina. Baina nagusiki, zertan gastatzen dugu dirua euskalduna? Ba, nik adibidez erropan diru asko gastatzen dut. Eta zeatan ta zapatak eta horako gauzetan, bai. Janaria meta daria nik uste. Orokorrean ez dakit, eh? Baina bai, janari bazkari hon baten, edo pintxo gote baten, edo parranda batean. Nik uste hor erraz juten zaigula dirua. Nik lehentasunak oso argi dauzkat. Lehenengo postun reala, real sociedad, noski. Pareja heteroseksualek lehenengo gauza egiten duena da furgoneta bat erosi. Zu adibidez, ez? Ba, eske denak dakate furgoneta bat. Heteroa bazara, ez? Furgoneta hori dakazu. Nik uste dut euskeldun prototipoa niretzat ondo definitzen duela gure iseko Beatrizen esaldi bat, eta da gaztelaniaz, baina da ahorrarren zerillaz igaztarren putaz. Ez nahi dut, nik erropatan eta zapatetan eta diru asko gaztetan dut. Eta konstientenaz, konsumiztienaz zela. Orduen danak esatez di, eskezuk eroztuzuz, ba, zapatak karuek, erropak karuek, ez dakizzer eta hor dauz danak diru aurrezten da, aurrezten. Da gero erozten da bez, 60.000 euroko kotxiek. Zetako? Ipinik ez ardakit, etxien ipinteko bainera bat txorroakaz. Ba, gero ez urte osoan ezpadekuz denporari bainetako. Nik horrekaz txorroakaz erozten dutez, bost zapata pare, eta urte osoan noa, divina dela muerte. Baina azkenien, gauza batzutan gaztetiek, famatxarradek emotezku, da beste batzutan gaztetiek ez. Euskal Herrian trikia ez dena, frikia da. Baina hemen mundu guztiak dauka kapritxoren bat. Normala da euskaldun batek ere kapritxo txikiak eukitzea, ez da? Oainik ez gaztatu, etxen bizi naizelako. Gurasokin alegia. Baina bakarrik bizitzea juten naizenen, erosiko ez, merkatu daun, hile lehorgailu o sekadoraik onena. Ze, bueno, horrazena denbora gehiagia izet pasatzen. Baina nahi, ze plazerra sortzean. Hoi entzuteak. Euskaldunok gastatzen dugu asko, diru asko, erropan, oso garestia, baina aldi berean, irudi behar du ez da lain garestia. Bari dure, altusa eta gaza guztia dira super garestiak, baina goaz de informal, ez? Beti esan diatenen lagun katalanak, bai, ez kezuek euskaldunak oso txikak, zeatea, txikak, zeatea, pijo kamuflatuak. Osa, gara, pijo kamuflatuak. Haizue, baldakizue, pijo kamuflatuei buruzko estatistikek zer dioten? Ba, gauza harrigarriak, urteko eta buruko, 1200 euro xautzen ditugula jatetxetan. 700 euro modako arropetan. 500 euro gasolinan. 100 euro loterian. Eta daturik harrigarriena. Euskaldun batek, edaten gastatzen duenaren bikoitza baino gehiago xahutzen du bere itxura edertzeko produktuetan. Arrapazak euskaldun metrosexuala! Paul Smith, Marc Jacobs, Versace, Dolce & Gabbana, Armani... Da Paulaza, pijo kamuflatu aizire! Baina galderari buelta eman da. Zertan gastatzen dugu gutxigi? Jome, ba, hortan betu, ez dut pentsatu gehiagi hortan, baina ze izan leike? Kulturan.
Durango bazokak babestentako, otea, momentua. Musika, eh? Egia da. Eta konzertu... Eta liburutan, eta konzertutako sarrerak ordaintzen. Bai, eta alba da, taldia eskatzen, lortuko iazu sarrera oso kutre gea hortan. Kondoitan gutxi gastatzen dauk, gehiago gastatu beharko nuke. Jostailu seksualetan. Sexo. Uste dute oso gutxi, ezaki Wester gainera lubrikantea. Gaur egun gainera Axelek egiten ditu lubrikantea anuntzioak, oso txarrak dira lubrikante horiek, zaporeskoak ere zerosi horiek, lubrikanteak onak erosi beharria, ekologikoak, eta hori iruditzen zait oso pobrea eta penagarria. Euskaldunak gehiago gastatu behar dugu jostailu seksualetan, sexuan, orokorrean. Eta ez gastatzen hasita, komeni zaigunean ederki jartzen diogu giltzarrapoa diruzorroari. Mendian boletusak bezala, inguruan boletuak azaltzen direnean. Ditxosozko errifak! Ze egiten dugu une deseroso horretan? Segun. Ba, segun. Bat bai, bi bai, baina ja, hainbeste. Denok pasagara hortatik eta nik uste denok saldu ditugula boletuen bat, denok egin duela zerbait dirua lortzeko eta holako zerbait eta... Polboroiak eta, bai, ikasketa bidaia nik uste dut orain dikere polboroekin egiten jarretu dutela. Ezkerak Iñakian Azagastik ekarrizten Bilboko abandoko batzokiko loterize bezala, meke dozina da. Bai, anik eroz notez danak. Eta umiek badato saltzen, rifak, ikasketa bidairako polboroiek inoiriako zena guztetan, eroz detzi dana. Ez que gu ibili gara horrek saltzen. Neu saltzen eskiatoin, egi, bazaukak gaina gure eskuda dago azuntzako. Joa, semiak etortzen dira, hori dek, ba, estafa klase bat, kasi, onartu behar dana, baina, fetxa guetan tokatzen dana, etxekoak eta etxeko kanpokoa, rifa hori da, ba, mikroestafa bat ez. Diru atarteko denean eztabaida asko izaten dira, ez gastatzeagatik etxeko arauak hausten direnean esate baterako. Eneritz! Zer? Torri? Bai, zono. Zer? Atzo egi izan altzea zo? Noiz atzo. Atzo, parrandate gueltatu zinenen. Na, bai. Eneritz? Baietz, aitea. Eneritz? Aitea, baietz. Joie, bale, kalimotxo batean nun. Kalimotxo bat. Bi kalimotxo da txirrizklaz probatu. Enitzan horta zei, baina itxingo dugu gero xeo. Parrandate nola gueltatu zinen. Ta xixean. Eneritz? Jue, bale, autostopean aitea nola dakizu beti dena? Ba nire lankide batek ekarri zinun lako. Zesatezu ni beti? Taxixean bueltatzeko beti. Ta? Enaukan diruik. Beti ematezu diru eta xirako gogatzeko. Ja, baina ezke galdu inun. Nun, kale motxon bason? Ze baso, katxia zan. Basoa, aitea mesez. Esaera berriak dio, dagoenean bonbon eta ez dagoenean Ferrero Rocher. Alegia, etxera itzultzeko diruri gabe gelditzen denean, euskaldunak egiten aldu oraindik autoestopa? Bai, ni autoestop dexente indakoa naiz. Garai baten oso modan, zegoen, kontuz. Ni tunezen eta ibilitan, hau, dedoz. Nik diru aurrezteko blablakar. Eta esperientzia kuriosoa, bai. Kotxe nigo ginen, hiru lagun. Bata txoferra, ni kopiloto jarri nintzen, eta beste neska bat atzen. Neska Kubakoa, mutila Madrilgoa. Hasi ginen izketan, ordu erdi bateo pasatzela, zertan lan itezueo, eta txoferrak. Jo soy policía nacional. Ostras! Eta nik, fantastiko, esan nien. Eta, orduan, eta ginire hasi nintzen, ba, izketan da, euskera gora eta bera, eta bapaten kubatarrak atzetik. Nik euskaraz hitz egiten dut. Nolatan bata, bai, euskaltegira joan nintzen, Usurbilen egon nintzen, bizitzen datzak ize, eta esaten dut, bidaba, justu, badaukat hemen liburu bat, bidairako hartu detena, Joseba Sarrien Handian liburu bat. Pasatzei jo liburua? Papaten, kubatarrak, nik Joseba ezagutzen dut. Poliziak, deke hablaiz? Eta gerora jakin unik, Joseba kuban zehola. Bestela, jaraituko, no? Baina momentu hortan izan zen, bai, Joseba Sarrien Handian ze ezautuko duenek, ba. Surrealista totala. Blablakar, oso gomendagarria. Beharrak, errenei ere korri egin erazten die. Eta azken txampon batek amaiera berezia merezi luke. Euskaldunon batek, zertan gastatuko luke bere bizitzako azken euroa?
segurazki galdu ingo nuke. Azken guaia ez galdu tarriko nuke ez dakit. Reta makina baten realan aldeko apustua ingo nuke. Ba, kolako batea zen. Ze, euro milioen horietako baten erosita, que no toka, que no toka, izi toka. Jode, ba, nik igual hartuko nek, edo txuleta dar bat, edo jintoni gon bat, azken nongo abada, eh? Azken nongo gura, azken nongo bareka, baina baitzen da gana, jintoni dar bat hartuko nek. Trago batean. Trago batean, euro batekin, ba, tequila txupito bat, edo lago zerbait. Tira, gaztatzaile fama daukagu, eta argi dago zergatik. Baina euskaldun bat kontrako muturrera eraman da, zenba denbora pasa genezake gehienez diruri gastatu gabe? Hombre, egon bihar bat diru gazte barik, egongo nintzeke denbora asko, ez dugu problemarik. Baina normalin gitzi egoten, haunke zeak afetxuet egunero hartzen dut. Ez da, errexaz, kartera igabeate izan nahi zenetan, gero probatuet. Zer dan hautza daunea, hain badaz, nan hautza daunea, pixkan nondik ateago zuen hola ibiltzea, eta, bueno, deneako behar da dirue, baino, akaso gaizko joelako ere bai, ezta? Baina ez da sanoa, behidatzen egote hori, hola, honek gutxixio balio eta ahorra, tu, pixka, margen pixka bat utzi barra da, mugara iritsi gabe, baina. Baina beste gauza guztien gainetik, amorrurik handiena, hontan gastatzeak sortzen digu. Gasolinan. Peajeetan, jode, peajeak benetan, eh? Osea, Donostin bizi naizen eta, eta ota putan barkatu itzagatik, otan ere bai, bueno, eta multetan. Saulazoak multak. Multak. Hor dago, hori da, bata besten, a ber, bata besten atzetik ez dut esango, baina bai. Iristen naiz? 200 €. Baina 200 €? Zan duen barkatu. Ea internetek argitzen dizkigun zalantzak. Galdetzea debalde denez, goazen youtubera Katixakin. Aber, zer iritsi da nere youtuber belarrietara? Ba, eski Euskal Herrian dena supergarestia da. Ez balin badakazu Patrika euroz josi, ezin da zu ezer divertigarririk egin? Aber, guztiz konfonituta zaudete. Ikustitzagun lurraldez lurraldez... Ikustitzagun lurraldez lurralde... Jesus, esango dute! Ikustitzagun lurraldez lurralde zeintzu diren Euskal Herria debalde egin daitezken gauza honenak. Zuberoan, maskadarak, maskadarak, maskaradak. Euskal Herriko espektakulori punkiena debalde. Behen Afarroa Urepeleko mendiegaletar aizeari kantatzea. Eta bide batez bazure nora ez existentziala konpontu ditu. Lapurdin, Donibane Lohitzuneko ondartzan siesta egitea. Begira, ez dakit zer daukan ondartza horrek, baina goinkaleko gaizka baino berpiztuago esnatzen zera. Gipuzkoan, Getariko arratoiaren buztana eguzki hartzea. Hor, akaso kremetan gastatu beharko duzu. Edo ez. Bizkaian, Mundakako ezkerolatuan surfeatzea. Europako ezkerolaturik onena eta de balde. Araban, La Puebla de la Barcako mastietan larrua jotzea. Kantuak dioena praktikatu duzen ezake. Naturarekin bat izan eta harremanetan jartzea. Hori bai, gero mesedez Ipurdia eta Bizkaraldea ondo garbitu, bale? Nafarro, ziur asko esperientziarik sakonen. Aranoko plazatik itsaso hori begira jartzea. Bai, bai, Nafarroatik ere ikusten da itsasoa. Euskal Herrian ezin dela debalde zer egin? Gure portaerak ulertzeko, goazen ume garaira. Aur Amerikarrek limoizuko asalduz lortzen dute dirua, baina ume euskaldunen diru sarrera nagusiak honakoak dira. Gurasoen paga ofiziala, amonaren urtetako sobrea eta Izeba Ezkongaiaren paga extra. Gabonetan, etxez etxe kantuan ateratakoa. Gurasoei itzultzen ez ezkien erosketetako bueltak. Anaia txikiari lapurtutakoa. Hortz bat erortzean, burukoaren azpian azaltzen dena. Edo herriko festetan, gau paseroi txosnetan eroritakoa. Baina zer egin gero diruarekin? Nola gobernatzen du bere dirua aurre euskaldun batek? Umetan, nire afizioa, diruaren hotza, txintxina, hori entzutea, poltsikoan da, horrela ibiltzea, ba, nire atsegin handietako bat dirua oso urrien nuen, eta grina txuetariko bazen dirua gordetzea. Pagie beti gazte dut osorik. Zenik bizitzan oso gitxikien ekarri dut ez bueltak etxera.
Zazpi urte egin nituen egunean, baitara egin askotan kontatu dudan bertso, lehenengo bertso zaioan, txapela pasatu zuten, eta txapela pasatu zuen gizon batek, eta ba, han bertso batzuk, erdi purdiga kantatuko nituen, eta bar, baina mutiko bat nintzen, da dana bat txaloka, eta ba, horrela, eta txapela pasatu da, amala upez eta zazpi txakur handi, eta zortzi txakur txiki bildu zituen. Da ni gaiek etxera eraman, da gero ba, txamponak kendu eta pezetak, diruzkoak, paperezkoak zirena gaiek, nola gorde nituen da, nola aldatzen nituen, da zenba denboran eduki nituen gorde, eta ba hori nire lehenengo esan izan dute diagazi, nire lehenengo sensualitate kontzientea diruarekiko intimitatea izan zen. Nioa, Muriza! Aurre euskalduna diruzalea da beraz. Wall Streeteko broker bat, eta txikitatik hasten da dirua gobernatzen, bere lehenengo paga edo azteko sariari esker. Nik lehenengo pagia esan zinua nolako pistola txikitu bet, eta guen eman disgustu bat, dira, ostia. Makinatan. Makina jolasteko makina horietan, oza, gogoratzen dut, fua, paga guztia joten zitzaidala, lau goxoki, eta makinetara, ez? Mario Bros, Tetrisa, zenbat diru utzi deu, eh? Guain konsolak eta baino lehenago, zenbat diru utzi dugun makina horietan, ne? Txupatxusak eta egandetan foskitos bat. Foskitos, regalos y pastelitos. Amak ematen zigun beti paga, eta aitak publikoki esaten zuen berak ematen zigula paga. Zasen oso, eta goratzen du gainera txikita nola behin aita esan zidan, iso horretik, ez duzu paga emango ez, eta begiratu eta aita zugez dira zuen paga ematen, amak ematen dit, isiltzeko umezikina, ez, hori gaina, kabreatu zan pilo bat, eta bai, oza, amak. Umetan ez, umetan paga hundik ezken un, hasten egun pezta, izan dezian, eta Amona Mariana jute ginen baharuna jatea, ba, arek pixkatola tarteka, eta bilete emate. Amona Maria, Amona Maria izan da, nazioarteko moneta funtsa. Banko Espainia gutzako Amona Maria. Izeko baten paia mitologikoa zen, ez da? Buah, ze arnasa. Orokorrean aurre euskaldunak azkarrak eta kabroi xamarrak dira. Eta badakite dirua biltzeko egunik onena, etxerik etxe kantari ateratzeko eguna dela. Papaten, ume batzuk etortzeia, ja pare jakata hola, porque ja gaur egun esan dute, bosten artean hostitxak, ez. Nita beste bat eta venga. Eta etortze ezkizu, baina, karo, pum, eta behar esatzen, venga, ara, txabales, eta hartu, zuentzako, pum. Eman zehose, eta bapaten, oie juten dia, eakuste, toma, betu ze mandi guen honek zehiz eta, zeinek, primero derecha, peeeen, venga, eta venga, eta venga, eizue, ostra. Ba, jo, akoratzen hau, garrabagin atatzen gineela, jo, eta, hain ondok atatzen ginean, jende guzti galditzen, baina, korro egiten zio, da. Azpitiko, diru gehienak gugazotzen ginen. Eta Euskal Herrian, bi dira aur kantari bati dirua emateko arrazoiak. Edo behingoz isildu dadin, edo oso ondo kantatzen duelako. Pandaruekin, nireti pandaru jotzen. Txistukin, ondelein angarga bondegu eta, ba. Santa Ageda bezpera degu. Euskal Herriko eguna. Jose eta Maria, inork etxerik emanaia ez da. Jesusen jaiotzako sartu ziren arkaitzu loilunean. Boskitos, regalos y pastelitos. Urte barri, garri barri, dekunak ez dekunari, torra. Da beti ematen ziguten zerbait. Maria, Jose, Jose Maria, Maria Jose. Fantástico. Argi dago, euskaldun guztio dugulako goan zerbait erosteko itxulapikoa utzi genuen eguna. Baina denborarekin, balio irabazi ala galtzen dute. Aizol, kamisitai bota beharko zu ja, ez da? Da, zeatik, kariño hondi diot, ama osturtekin hozin, no? Ba, horrexeatik. Zuk ez da egiten, bako ez da egiten ahorratzen hau eusteko. Bai, eta oso polietan, oso tierno nahizun guztie, baina kamiseta hori sartuta dago, eusin momentutan lertu ingoa. Bueno, orduan lertu arte itxingo dago. Aher, baina ez da kipa ez aldo, baina bukara duinago imezi. Zu ez altzen den eutanasien alde. Ze, harrikusi dauke honek. Hau basura botatzen duinago alda? Ez,
baino, igual, eman dikio karitasea? Benetan behar du norbait jazteko, zuri hainbeste esfuerzo kosta zaizun kabixetea? Zinik josi nahiko, teo miseria. Zuk esan dezu miseri badala. Osa, onartzen dezu kabixeta kaka badala. Bai, bai, miseri bat, baina ne miserie, eta ne kaka. Nik zuri ezer esaten dizut, gazta-gazta inda duzkezun, salmoi koloreko kulero hundi jaztetuzunen. Reglaki nauneko kulero di, eze pasatzea. Ba, oso ondo zeharrek esan dizu, hemen bakoitzek berreglak, punto. Zegoin zer zatoz, en plan bertxolari? Eta irudimena lantzen hasita, imaginatzen alduzue poltsikoetan euskal txamponak bagenitu? Bueno, lehenengo eztabaidak izenarekin izango genituzke. Nola deituko genioke? Euskoa, eurotan izan dare, zen balio horrek? 10 eusko. Eta bada, hoi paralden, ez da? Eta, bat edo... eta esentimoa, ba, xamin bat, edo, xabin. Xabino. Bueno, ba, txirrita, eo? Txirrita. Eusko txin, edo, lako zerbat, ez? Txapela. Ba, ieup, esate batako, ez? Geuro, ba. Euskal peseta, ez da txarra? Ere zerkia, geuria da eta geuria da, la hostia. Txirla zerbait, txirla ezagit, ba, hori, txirla, txirla txampona, bai, bai, erako zerbait, edo klitoria, edo, bai, edo alua, edo, bai, menetan, osaten diot, bai, bai, klitoria, oza, eman bi klitori, iru klitori, irureun klitori. Klitoz, eh? Adostasun gutxi dago hemen, eh? Adostu dezagun behintzat bileteetan zein pertsonaiaren aurpegiak jarriko genituzke. Porrotxen argazki bat, pues ez dakit, ni jarriko nuke Euskal Herriko paisai bat, omendi bat, edo ez dakit, Euskal Herriko biletea baldin badia, bas, paisai bat. Mari domingin. ni pentsatu dekau, Abraham Lincoln ez dugun ez, ba Abraham Olano igual, ez? Gizun guztiak kanpora. Aterago nintuzke eta euskal kulturako, ba ez dakit, esate baterako, onintzen beita, Miren Amuriza, Anari, Maiale Lujanbio, kuadrillakoak bat, Danele Sarri Ugarte, Katxali Miner, eta gero animaliak ere bai. Amurizena jarri beharko nik egin bat ez? Ba, denak onartzeko moduko izenen bat politikoa zeintzat. Aber, neria jartzen duen, eh? Ha? Aizu? Nik ez nuke nahiko nahi horpegia. Jakintza zue ez detela nahi, nire aurpegia bilete bat dira gertzia, sekula. Eurie. Hala por gulo! Kerbean egeto bat apnara. Argi dago, diru atarteko duenean, zaila da euskaldunok adostasunera iristea. Ze ingo diogu ba, esaera berriak dio moduan, sosa duenak kontatu eta poza duenak kantatu. Ameriketara joan intzan, Gentimori gabe. Handik etorri nintzen maitia bos milioien jabe. Txin. Txin. Txin, txin. Diruaren hotza. Horre sekematen dit maitia. Biotzian posa. Bizkaikoa beratxak ez du karterarik. Iau. Txerri erosle eta txorizo saltzaile. Pestarik pesta. Na, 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 na. Ai. Saldías, Money, money. Sa money, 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 money. Money, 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 money. Money, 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 money. Money, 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 money. Meizte guak guarron. Hori bai, hori bai. Eta hola, izan behar da, money, money. Kantu leunak utzita goazen kontu serioetan. Erabaki garrantzitsuak hartzeko, kaleko unibertsitarioek lagun gaitzatela. Dua, danen. Txuruten. Zanata dena. Jaten. Huergane bai, tope. Gorgan dare asko botatzen, festak eta handa hemen da. Bai, asko, asko. Txeritan. Txutxetan. Gaur, amen, loteian gaztetzei gaur. Hoita hoz festako makinetan. Kulturan gutxi xamar. Ba. Ez, binez. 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 Bai, bai. Zapatu gabetan, bai. Ez, binez. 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 Eta poteok orduan jende asko badau eta zoiaz 10 minutu eta ez dator, eta 15 eta ez dator, ba... hartzen duzu eta kabreguak egin fanitzen zara. Ez nagoela ondo ondo batzen. Behin, behin. Pixka... Zamerri.
Euskaldunon artean oso ohikoa izaten da gaiztoa edo lapurra auzoan ikustea. Baina gure artaldean ere badaude ardilarruz jantzitako otsoak ere. Zazpigarren mandamendu edo aginduak ez lapurtzeko dio. Baina jainkoa begira ez dagoenean, badaki euskaldunak trampa txikiak egiten. Onatz, top bosta. Bost! Bizilagunari wifia lapurtzea. Onartu ezazu zuere saiatu zarela bere pasaitza asmatzen. Lau, Benidorreko hoteletako toalla, txampua eta xaboia lapurtzea. Oso tipikoa. Hiru, Kutxabankeko bulegoetara joan eta begira ez daudenean eskukada bat karamelu hartzea. Bi, tabernan 10 pintxogan eta tiru ordaintzea. Eta bat, supermerkatuan sagarra pixatzerakoan, japa, poltsa pixka bat altxatzea. Eta hori gutxi balitz bezala golden sagarrak hartu eta erretzen sagarren etiketa jartzea. Euskaldunak hartzen aldu berea ez den dirurik? Amaini diru harrapatzen zuan. Raka, eta lagundanak, gero gara, kulpa repartitzeko lagundanei ematen izki basa, eta jazta. Ja, da nantzako indiat nire zea. Jo, ez bat, sekura kontrolatzen. Nik horatzen aiz behin lagun batek gazta erdi bat zartu zuen potratuan, ez dut behin. No hau ba, baina, esan nahi dut, ze esperoek horrekin, ozea, jende az konturatzea, gazta erdi bat egin hor, izea, izan, jurretxuko horroko zifredi, ozea bil horrekin hor, egia esan. Donostiako klasikoa, baino klasikoago bat. Despistatu erena egin, eta tabernatik ordaindu gabe alde egitea. Zuk, bai, zuk! Egin alduzu inoiz? Bai... Sinparen bat edo beste egin dugu, bai. Bo! Eta gara, tipageu! Juan, bueno. Gernik egitxia, bai, zorrontzan! Zorrontzan unea baten! Bueno. Kostumbre! Zuk eskatuta mila aldiz. Korratuko iazu mesedez. Korratuko iazu mesedez, eta iazna... Bueno... Agur ez da, venga. Hasta luego. Eta egin, joder, eskatu izuz mila izan diazuko horratuta. Baina ez, normalean ez, Osa, hori egin ditut, ze, pitan, irtan. Klasikoa ez, baina bada baten bat ez ordaintzearen kontu hau muturrera, oso muturrera eraman duena. Estafatzailea batekin ezketa nahi zen. Estafatzailea berez ez naiz, juizia izan hon estafatzailea izateatik. Ba, hiru urte olau izango diala, urnetatik ensaiatzetik atea, burua bete-betia eta etxeko bidean, etxetik gertu Cepsako autopistako gasolinean sartu, bete eta etxea. Handik aste betea, polizia deika, karo. Zualtzea eta kotxe honen jabea eta bai, eta zuk erabiltzezu normal, bai, beti nik, bai, betu eske denuntzia daukazu, zeatik ordaindu gabe joateagatik, no, jo, ez esaten haizea. Da, pentsatzen hasi, ostera, ala izango zen, banekinik, egun batzu dala, izan da neola Cepsan, urrengo unen korrika jun, haizue, uste perroi euro ziala, ordaindu, eta pakea, baino, nun bai denuntzia jarrita zeunez, ba, ura ezin omen zan gelditu, ala esaten zuten behintzat beraiek, eta handik ez dakit, 8 hilabetea, ba, juizia jun behar izan gintzen. Osak, alorit, ezinek ez dauka, hori kurrikuluneako, bai, kakazar erra, gero esplikazioak eman behar izatea. Lapurretaz ari garela. Dirua tarteko denean, moralaren eta tentazioaren arteko muga lausotu egiten da. Aita! Aita! Eltsetxun dirua falta zait. Etzen duen ondo kontatuko. Bai, super ondo kontatzen dut beti, eta dirua falta zait. Bona, venga. Garbitu eskuk eta jarri maia faldin bartuta. Zet joe, aike, ahorratzen nahi nintzen eta 20 euro falta dira. Zer nahi gozu? Fideo sopa o kalabaza purea? Purea, hemen 20 euro falta dira. Amai galdetuko diot. No. Bale, nik hartu nizkizun atzo. Dirua lapurtu jazu, aike. Ke fuerte. Ez dizu dirik lapurtu. Kutxiloa txorroztea getxin nintzen eta enukan sueltoik. Jo, aike, baina eske 20 euroko biletea ez da, suelto. A ber, niretz baino mumber nizkizu. Nola ez dizkizu pa mango. Oantxe mamu izkizu gaina. Eta meltzaren 20 euroak? Purea esan dizut, baina igual sopa afaldukot. Eneritzuk hartu izkiazu? Ez gaia aldatu gogaina, eta. Ez ginen nita zai, zuta zai ginen. Ez gai, interesatzen zaizunen, desbiatzen ez dute, ma... Ke morro...
Egatzen alaba, haure. Gure herrian, poltsikotik lurrera erortzen den dirua, Markoren ama bezala ez da itzultzen. Ala bai, demagun, euskaldun batek lurrean 200 euroko biletea aurkitzen duela. Ze egingo luke? Lehenengo ez dakit identifikatuko nuken, ez dakit ez da ze kolore daukan 200 euroko biletea gehi esan. Poltsikoa. Dudipe. Surti hori ahun, kanbiatzea, ez? Segitan. Zapaldu. Lehenengo. Da gero inor begire badau, egon. Da espadau, hartu. Hartu? Ta poltsikora. Ze, hartu. Hombre, zerutxe. Poz-pozi, bost euro biletu txut! Bueno, ba, egun urtako kafea goxoa zehot. Bost garren maia goratzeot, eta beste egun baten Martinenin, 200.000 pesetan topetan hau ni, birriken. Da, birriken itzulite. Oia, el buen samaritano ez, el tonto samaritano. Bai. Eta, ba aldago mundu mundialean, lapur ausartik, labana atera eta euskaldun bati lapurtzen saiatuko denik? Ba, ando hainen, bai, ba, hiru gazte, ni baino gaztegok. Da, bai, zein behar da, korrika zio, zein behar rote, baina gerten mobileak utxin nien, da zaharra irutxu ditzaien, da bueltan eman zegoen, da irudike 2 euro banitxun, da ze aige eman izkien, da etzien persona egokin etzien hun. Dirua ez xautzeari buruz, asko daki, euskaldun xuhurrak. Baina, zein ote dira Euskal Herriko xuhur tipiko baten teknikak? Kajeroa joan barra gat. Bai, patu zu gau, kajeroa, hamotxe, jungurez kajeroa, eta kajeroa, kaguztia, kajeroa joan gabe. Badau jente bat, ez zeuena boterik ipintia, niños. Bai, azkenien danan beste daten eta jaten deu, ez zerripini barik. Eta beste batzuk, ipintien nabe kajie, eta 10 euro, eta 8 euro gazteutetzera badoaz, euro bi erreklametan dabez. Niri horre geusek, amorru handize emoteztia. Bueno, bat oso zauna barrara inoiz ez harrimatu, ukondoa inoiz ez jarri barran. Nik ikus ni biliko banintz persona bategaz. Bardin doz dizetin nire bikoti 10 urtetan, edo egoti bi hilabetetan urenganeko bitzetan. Nik ikusiko baneu. Gureta, kajarik ez ipintzen eta bestin konture edaten. Berari rondi tokete jakonin espagetan. Edo ardau korrienti edaten eta berari paget, eta beste bateri pageti tokete jakonien kriantzi eskatzen. Ez dugu egin igaz narruten gehiago inoz. Hori oso argi dekot, ez dut zikostasune ez dut aguantetan. Ea zer dion gure youtuberrak, gauza garesti buruz. A ber. Baina ze mitifikatuta dagoen Euskal Herria. Aurrekoan turista batzuei entzuni. Ba, eske Euskal Herrian dena da kalitate honekoa, dena da delikatesen. Zen luxua hemen bizitzea, ez da? Ederki konfunituta zaudete. Hemen toki guztietan bezala gauza pio bat daude gainbaloratua. Eta ez Borja Semperren poema liburuxka bakarrik. Gainbaloratuta dago, adibidez, janari. Gainbaloratuta dago, arzak. Aber, ni egona ez eta bai, aurkezpen oso polita, negero nipunifa. Eta, bueno, ja baina hasita, gainbaloratuta dago angula, taloa, sagardoa, txakolina eta etxeko garagardoa. Osea! Eta gainbaloratuta dago ordiziko gazta erdia. Sarrerak! Gainbaloratuta dago futbol eta pelota partiduetako sarrerak. Eta bide batez, BBK Live, Azken Arrok eta Kutxa Kultur Festivaletako sarrerak eta edariak ere. Baina Euskal Herrian gehien gainbaloratu den gauza izan da Realeko Asier Illarramendiren fitxaje. Real Madriek ordaindutako diru zakukadaren ondore, Jokin Aperribagi kokotxa lepoan desagertu zaio, jandituen legatz kokotx platerkada guztiengatik. Euskaldun batzuk, apaju ederra. Argi dagoena gauza bada, dirurik ez duenak, lagunik ez duela. Euskal Herrian gauza batzuk ez dira ematen dutena. Urkullu ez da dirudien bezain serioa. Urkullu, katxanda. Ola Sagasti ez da dirudien bezain zakarra. Venga, horra, zost, zost. Munilla ez da dirudien bezain xampua. Enomena patre. Maialen Iriarte ez da dirudien bezain japoniarra. Ariatu. Eta Euskalduna. Ere ez da dirudien bezain eskuzabala. Ez. Eta ala ere teatroa egiten dugu.
ordaintzerakoan beti borrokan. Favorez, utzi niri batek, nahikoa dugu, besteak. Zer batik? Ni usteat hori guk dara maula, osea, unibertsala da, baina guk eramaten dugu limitea. Estera behotzen geha, behotzen egun muturre, eta gaur nik imintatzen da afaltzea, eta zehatik imintatzen egiten da afaltzea. Ez dut ulertzen diskusio hori momentu hortan, da nik, eta ez, bueno, eta ikusi jut diskusio bukatu diela, ostra. Nik hori agian ikusiet gehiagotan gizonezkoen artean, ez? Oie, Bilbo gitu. Ez ez, benga, utzi, benga, nien, eta, gian sortzen zazu, benga, nien egin goret, jazta, punto pelota, Jesus, hemen ni norki egin guen. Osea, bai. Nik bi raunda aguantatzitut hortan da, ere? Nik ingo dela, ez. Vale. Beste topiko bat, euskalduna apostu zalea. Estatistikek diote ordea, mugikorretik Wikipedian sartzen hasi garenetik, apostuak 185 murriztu direla. Zein da egia orduan? Apostu zaleak algara. Ez zaten guztetan apostuek. Bai, igual, ba, kuadrenego bat, egaz, bora, hau, eta besti, da, hori piki, hori Wikipedia hori dena jodidu dau. Orduan joate zinen da, ba, Joseba daki, ba, joate zinen Joseba nire, da, ba, naso ondo gortan, Alberto jaingo da, joate zinen Alberto da, oza, postu izaten da, zapatu bat egiz dugu, kagako amartan, igual, kagako amartan, zarte biltzi zinen topetan, ia arrazoi hono dekon, ez da, hori izaten zen gehiago, eta azkenin, ba, igual, kale motxoan paketako, oza, ez... Non daude orduan butano bonbona bizkarrean hartuta mendira igotzen direnak? Egoskortu eta bi urtean bizarrik mozten ez dutenak? Egongo da, baten bat apustu xelebreren bat irabazi duena, ez da? Bai, bueno, apustu kuriosu da, igual bain en eskubiko besoa min hartuta egon naiz. Eta gero ordu pelotan ibili behar banun bakarrakin. Bueno, hemen alegin bati altuna laugarren nahi botanion desafioa, eta etzun espero, baina oita bat irabazi ezkerrakin da azen mine hartuzuna. Propinarekin sekulako burua usteak izaten ditugu euskaldunok. Uzten ez baduzu, zuhurra zarelako. Uste erabakitzen baduzu, ez dakizulako zein den kantitate egokia. Nahikoa ote da? Gutxitxo? Pasa egin ote naiz? Zuk? Propinarik usten alduzu zuk. Ba, bai. Ez, euskaldunek ez dugu jurik horretako. Ez gara horrean eduke guz. Ba, ikustatzen zait, zer, badakit neuri ze poz ematen zidan, ba, zerbait gehigarriak, ni berzotan ibili nahi zinean ere, ba, honen beste bazen, ba, ez dakit, azeran, ba, 10.000 pezeta bazen, da, 22 ematen zizizuten tokian, ba, bi hoiek, gehigarri hoiek, izugarrizko poz ematen zuten, joño, hauek, orduan, ba, bai. Demagun, euskaldun batek propina guztea erabakitzen duela. Miraria, ez berniak algara horretan ere? Txalda, Jose Miguel. Gaur preokupatuta nator, ba. Bakizu, nere pareja oso xurra da. Bai, Jose Miguel, ez da beste hitzik. Xurra, sekula ez dut ikusi propina bat uzten. Ah, doi, bai, bueltan egarretako 4 zentimo xarrake, barrua. Dena barrua, kartera zul horta. Zer da, katalana, hortako eskonduan itzeni, euskaldun batekin jakin izatea, San Feliu de Llobregaten ezadutako montxarekin jungo nintzen, xurra zan bai, baina net txiste guztikin parra itezun. Bueno, etzan euskaldune, baina espainolare ez, ezta? Katalana zan. Ara, zupakizu, euskaldun batek kafea eta patxaran hartutako propina usteula. Ba, amaiurrek ez propineik, ez kafeik, ez patxaranik, amaiurrek infusion de roibos piña, oida eskatzuna. Ze usteu gaudela, Ribera Maian? Ah, doi bai, jana sobratu ezkio berez, tuperbare eskatzeu. Bai, etxe amateko, posible alda. Zer da, katalana jode, Nikola ezin dut, Jose Miguel. Hortako ezkonduan nitzen euskaldun batekin. Monumentua merezi duena, parranda guztietan kuadrilako botea eramaten duena da. Gizajo. Bera bakarri daki, zenbat egoera larri sortzen dituen zorro txiki batean hainbeste ardura eraman beharrak. Bale, ezkerreko poltsikon, botea. Bale, eskubiko poltsikon, ne dirue. Bale, gaua aurra dijo nahi, venga beste botea, pin, tin, pum. Eta batek esaten duen, jode, si bote bat bakarri jarri deu. Isi-sirik, porque ez da horren jarri berezaten, bo, niko baina ez da jartzen botea, porque lehen botea eta nire diruen astu dut ez dakitzen, bakitzen, eta...
Isilik eta, ba, venga, ez dakizen bat diru gastatuta, ba, fuera, etxea, eta, ba, holaxe, dakitxo. Dirua esan da, Elizako poltsak ere pasadizu gogoangarriak sortu ditu Euskal Herrian. Elizan ere monagilo egin bainintzen eta kolito egin nintzenean, ba, horrak estatus bat ematen ziren, da niri hori ba, asko gustatzen zitean, autoridade hori hartzea. Behin, ba, horrelaxe dirua biltzera joan nintzenean, gogoan daugate emakume batek esan zuela, ba, gelditu nintzen aurrean, da, emakumeak esan zuen, nire nahi zemengoa. Da, atzeko emakume batek esan zion, baina hangoak ere balio du hemen, eh? Eta gazteok, ez zenuten ba sekula tramparik egingo Elizako poltsarekin, ez da? Ez dut nik Elizako boltzi inoz paseu eta gaur egun niri pasetan deustirin ez dut inoz diruri botaten. Bai, behin pasen eban boltzi, ba, diru hartu, zen guztu ba. Hala, ba, diru boltza da, nok eskatu guztu ba. ez, baina itxuraitea bai, ez errez, poltsikon, Meseta, una unik, ostras. Claro, eta poltsa pasatzen zen, no, hostia. Oine, kamo, la leche, i baldakoek suelto da, jo nire txakat bat, joder. Munda, eta pasata, pixka, naztu hori, frr, klin, klin, que suene, ondoko hain, eta ondoko que klin, klin, da, venga. Aurrea, ez dakit nola biltzen duen zeze. Ea, zer dioten diruari buruz, kaleko universitarioek. Jende nobria Egomentzaro burua ondi nun arrapatu de garraio hori Zaigu mendirala nera Txantxibirin txantxibirin gabiltzanian Elorrioko kalian Santa Ageda bespera Ez que afonika nao Horentzago begi gorri nun atxitudek arraio hori Zubi aurreko erreketa nix, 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 nix. Ez aldak izue, que bien kantamuz. Oso ondo, oso gaizki. Lasai, Niko Etxartek dioen moduan, aberats gira, oraino. Euskalduna badaezpadako pertsona da. Dena egiten du badaezpada. Legezarreko euskaldunak dio. Diru aurreztuko dut, badaezpada. Etxe bat erostea komen izait, bada ezpada. Gehiagikeria gutxi, bada ezpada. Eta lana, zenbat eta gehiago, hobe, bada ezpada. Eta euskaldun gazteak zer dio? Ba, gastatu dezadan dirua, bada ezpada. Etxerik ez dut erosiko, bada ezpada. Atere beste bat, patxi! Bada ezpada! Eta lana bai, baina erotu gabe, bada ezpada. Euskaldun bat diru premian dagoenean ordea, zein da egin dezaken lanik gogorrena. Lehenengo lana, adibidez, telebista mundun, izan zan, Zurriolako plaira jutea, muñeka intxable batekin, zeako kamera eskutuko bromak itea. Etor, diru erortzeko izer din berra eukinun. Baina, gainera, pentsatu nun, hori inda gero zenun, ba, baina, emendik horrea. Asti garragan sagardotegi bat gehiago irekitzea? Errezilen konzesionari bat jartzea? Euskal Herrian zein da modurik eraginkorrena aberasteko? Ba, mundu guztian bezala, ez? Txorizo bat izatea. Arrazoi, Maider. Lapurtzea da aberasteko modurik eraginkorrena. Baina nolakoak ote dira euskal aberatsak? Disimulatu ala erakutsi izaleak? Era disimulatu batean erakusten dugu. Hauain lanrobera bazakate eta eunduko kotxea eta etxeare harra eta hor badegu zerbait erakustzaleak bagera lehirutzen zait. Ostentazion, erdara, txia guantatzen. Aberatzari edo zer gustatzen zaio. Ja, aberatza ez da konformatzen. Orduan, nik aberatza subproduktu humano bat dela uste da. Euskaldunak propina ustea miraria bada, zer esanik ez loteria tokatzea. Baina, mesederako alda, jakingoan luke zertan gastatu? Eba, atxalde hon, Jose Miguel. Loterin diru pixka tokau zaigu iraltza eta bioi eta sesiotako baino ez du balio izan. Ospatzeko afaltzea junginen, lehenon, eta gizon honek bazter guztitan propina usteko dauken obsesioa ez eta aguantatzen. Ni xurre omen naiz geho, ja, eta bea, ze? A ber, zein usteo dala, Robin Hood?
ez de soportatzen euskal prototipo perfecto plan hortan jartzen danen. Ni onena, ni abertzalena, ni ekologistena, ni atezatekoa txukunen egiten dona, ni erraustegien kontra gehien daona, ni igandetan mauzko prakakin ateatzen dana, ni kalabazin ekologiko jaten dituna, ni porkulo hartzaia, joder. Espainol batekin liatzeko goa emateit. Beste hizkuntza bateko bustanak ezautzeko goa doket, Jose Miguel. Bai, bakit, ez di ez dutzako moko gai, bakit. Bain, loteri indirukin furgoneta bat eusin nahi omen du. Volkswagen California, joder, faltazitzatena. Aber, euskaldune izatik ez alau furgoneta ikeuki gabe. Nik esan diot, loterin tokautako dirukin, ba, nahiago etela oporreta jun, Karibea, eola. Ta ez, esan do senyorito abertzalek, ez ez. Beak udako oporretan, amai hurrea jun nahi dola indusketak ikia. Benga, no me jodas, oi bai ez ez. Lanea juteatik paga guainia. Aber, behar, zatik ja hain rarok euskaldunek. Bueno, ni benetako euskaldunean naiz, Jose Miguel, ze ja... Hemen denak eta denok daukagu prezio bat. Pentsa, Ane Igartiburu ere atera zen interbiu aldizkarian biluzik. Eta zuri, aldizkari batek txeke zuria emango balizu, zenbat dirugatik biluztuko zineteke? Dirugatik ez, biluztu eta aldizkari baten keba. Nire koina. Zuk uste altzu, inok eman gurukela txeke bat, ni bildutxek ikusteko, hori da galdera. Zaldiak. Nik argiako lehen portada bilutxia ingo nuke oso guztua. Bilustu Gernikan egin ditzen 5.000 pertsona neurrien, debalde. Ez, nire gorputza kotizazio horietan ez dut uste moiten danik. Egi izan gehiat. Ez zako eta apatu, erakusten modu. Bilustu kapretxoa gatik ere, bai. Ni ikusti nahi nagoena biluze kapretxo hori baldin badauka, ba, emango nioke, utzaren truke. Baina hori egiten dinanari, ba, emango nioke txeke bat, ba, psikiatra batengana joan dadin. Baidak txekean eri, Amuriza. Zoriontasuna gauza asko ematen dute hemen. Lagun arte hon batek, bazkari eder batek, kinder arrautzaren barruan aspalditik desiotako oparia topatzeak. Eta diruak? Diruak ematen aldu zoriontasunik? Bai emateu puntu bat arte. Ez baino asko laguntzeu. Zorion txu inzaizaketen gauzak ingurun eta ondoko logauta dukitzen, asko laguntzeu. Dirua beti esate dute eta esaera politia da. Dirua morroi hona da eta nagusi txerra. Eta behin nahiko lan egin duzunean zer? Insersoren txangoetara joan? Obrei begira egon? Bilobei txoixo Pamplona hogit artekoak egin? Ze egingo duzu jubilatutakoan? Jubilatuko bani txike potroak ikutu. Guzga jubilauko, ze esperantza akazuzuk. Guzga jubilauko, gularen hilko geha. Eskerreko eskua esamena. Ostira, ostira. Ea Katixak YouTube-en zehose interesgarrik baduen esateko. Aber, zeiritsi da nere belarri baskofonoetara. Boa, eske euskalduna ze jende serio eta langilea den, eh? Oso arduratsua eta bizio gutxikoa. Ederki konfunituta zaudete! Euskaldunak gastatu egiten du eta aberatsa bali bada oraindik gehiago. Hau dira euskalduna aberats batek izan ditzazken gastu motak. Bat, gastu burutsua, leku guztian entzuten dena, inbertitu energia berriztagarrietan. Adibidez, Goierneren. Bi, gastu absurdu, nire bizilagunak egin berri duena. Etxetik 100 metrotara dagoen lantegira juteko, Kalifornia bat erosi du sabai altxagarriekin. Ze necesidade, Manuel? Ze necesidade? Hiru, gastu arroput. Juan Sebastian Elkano bezala bere buruaren estatua bat jartzea beraien lorategian, atzaz mendebaldea seinalatu zerbait sakon-sakona pentsatuko balute bezala. Eina hotel hori eta bere kontzertuen posterretan bezala. Lau, gastu solidarioa, ETB-ko maratoian sekulako ekarpena egitea. Klaro, baina ze pasatzen da bazuk ilusi guztiarekin deitzen duzun ea nork hartuko dizun telefona, ba, pirritx, porrotx, eta kolo, baina gero guta-gutarrakeko umemoko batek hartzen diz eta erabaten gainatuta sentitzen zera. Ai, asko dakizuela uste duzue, baina Julian Jantzik orixenen prosaz baino gutxiago dakizue. Baina, bueno, zuek segi elkarri ipurdia zupatzen. Hori segitan duzue ondoen, eta? Beno, argi geratu da euskaldunontzat dirua zer den, ezta? Euki bai, baina berari buruz hitz egitea gustatzen ez zaigun zerbait. Txikitatik ikasten dugu dirua gobernatzen eta maitatzen. Nire lehen maitia dirua izan zen. Eta konturatzerako... Konturatzerako euskaldun tipiko bat zara. Hipotekarekin, mendizalez jantzita eta furgoneta berriarekin!
Gure lau batek esaten bana, Ibizara joanaz, de hippie, de playa, baina tarjetiaz, Hippie con tarjeta, Maspa! Gora gu eta transporterrak! Euskaldunon bat ez da kalera ateratzen poltsikoan 50 € ez baditu. Eta datu onena, bere bizitako azken euroa baldakizu ezertan gastatuko luke? Alkolan! Trago batean euro batekin, tekila txupito bat, horrela bezarbait. Gintonik, arbat hartu batek. Argi geratu da euskaldunok zertan gastatu behar genukeen gehiago. Kondoitan. Jostailu sexualetan. Eta zertan gastatzen dugun diru gehiegi. Peajeta, jore, peajeak benetan, Saulazoak multak. Donostin biznaiz nete, eta ota putan barkatu itzagatik. Dirua gatik ez genuke edozerekinko. Emakumezkoak elirateke biluztuko urrea eman da ere. Oh, ara bestea, bazuek debaldere egingo zenukete. Ados, ez gara perfektuak. Baditugu gure akatsak. Baina ze kristo, nork egingo du barre gure akatsez, guk baino hobeto. Hauek denak euskaldunak dira. Eta zu?